gustatu zait, batez ere oso beharrezkoa iruditu zait dalako. Azkenean gu bizpahiru urte barru egongo gara errepidetan eta orain kontzientziatzen hastea horrelako gaiekin oso beharrezkoa iruditzen zait. Niretzat ekitaldi hau izan da oso garrantzitsua eta uste dut guztiotzat oso gogorra izan dela, ze ikustea jendea hil dela horrelako gauza batengatik, niretzat oso gogorra izan da. Argomaniz parean, Gasteizera bueltan, 3 lagun gazte, 20 urte, 21, San Ferminetatik bueltan, bizi joazen aurrean, eta beste bat atzean, etxanda, lotan. Gidatzen zijoana lo gelditu zen momentu batean, karreteratik irten zen, kotxeak 4 buelta eman zituen, eta atzeko laguna zintururik gabe zijoanez, lehiatilatik irten zen, eta kotxe azpian gelditu zen hila. Izan zen, despiste txiki bat, nahikoa hori gertatzeko. Adibideak egotea, adibide konkretuak, ere lagundu gaitula, nola ikusteko benetan gauzak gertatzen direla, eta datu oso impactanteak zeuden ere, eta gauza hauek guztiak hausnarketa bat egitera animatu didate. Álvaro, badakizu zergatik dagoen trafiko istripu bat izateko arrisku gehiago tabernen inguruan? Alkoholagatik. Bai, hori da! Niretzat ami eski asko gustatu zait, uste dut oso ondo dagoela. Egokia iruditu zait, azkenean hitzaldi serioa da, eta pixka bat puntu divertigarria jartzea hitzaldiari polita iruditzen zait. Ni errepidera lotuta bizi naiz. Errepidea da nire bizitza guztia. Etxean playarekin trebatzen naiz eta gero errepidera atera eta flipatu egiten dut. Nirekin game bat ere egin dute, atera kontuak. Makina hutsa naiz. Filmetan bezala. Too fast, too furious. Nos mandaron a un cruce, era la avenida Gasteiz, con Beato Tomás de Zumárraga. Se había producido un accidente entre el tranvía y un ciclista. Este chaval tenía más de 16 años y no tenía la obligación de llevar casco. Cuando se dio cuenta visualmente de la presencia del tranvía ya era tarde, ¿vale? Fue a poner las manos en los frenos y ya era tarde, el tranvía se lo llevó por delante. Ibili behar naizela, kotxea edo bizikleta hartzen dudanean oso arriskutsua delako. Horatuko duzu ikusi duzuna eta ikasi duzuna, eta ikusi ditugun irudiak eta uste dut kontu gehiagorekin ibiliko zarela. Oso interesgarria eta beharrezkoa.